Ba, euskararen mundutik. Ba, euskal, bai, ez dakit aekatik abiatuta edo, bai, egia esan, nahiko lainotuta eukat gorapen horiek, eta udako ikastaroetan larra honan izaten ziren hasierako urte haietan, bueno, laro geiko amarren amaiera aldean edo, eta kasle moduan, eta handik gutxira ja parte hartzen. Ba, talde txikia ziren. Talde txikiak, euskaltzaleak batik bat. Eta karrera amaitu nuen ian. Fakultatean zegoen ingurumarian Txillardegi, Jose Ramon Etxebarria lehendik ezagutzen nuen, bertso mundutik ere. Eta hor zuzenean, famili giroko zerbait zen. Hasierako urte horietan eta batez ere eginkizun, dana zen eginkizun, ez da? Zegoen materialik apenas eta dena zen eginkizun eta dena zen jakin min. Eta horrek nik uste bildu egiten gituen ekintzailea ginen. Dana egiteko zenez, ba, ekin eta jarri. Euskaltzaindiak esaten duen moduan, bueno, Euskaltzaindia ez da oso erakunde mugitua, baina bai, horrela izan zen, hasierako urte horiek. Giroa udako partean erreferentzia izaten zen. Nik uste hor paralelismo egin behar da Euskal Herrian unibertsitateri zega. Unibertsitatea UE izatez Euskal Herriko unibertsitatea baino zarragoa da. Orduan, Euskal Unibertsitateren aldarrikapena eta 73. urtean, 76. urtean Euskal Barrutia eskatzen zen, oda, Euskal Barruti bakarra, Unibertsitate Barruti bakarra, ze urte horietan, Frankoren diktaduraren azkeneko urteetan, zegoen banatuta Zaragozako Unibertsitate Barrutian eta Valladolideko Barrutian. Nafarroa zegoen Zaragozako Barrutian eta Bizkaia Araba eta Gipuzkoa Valladolideko Barrutian. Eta han egiten zen batxiler eta guzti. Gerora gauzak aldatu egiten ziren, Bilboko Unibertsitatea sortu zen, Ingeniaritza Eskola Bilboko bazegoen, baina prozesu horretan, eztabaida horretan, eta orduan UEU sortu zenean Euskal Unibertsitatea aldarrikatzeko, aldarrikapen nagusia hasieran zen barruti bakarreko unibertsitatea. Eta segituan, eztabaida sortu zen, Euskal Herriko Unibertsitatea Carlos Santa Maria uste proposatzen zuela Euskal Herrirako Unibertsitatea, beste izendapen bat, berak ulertzen baitzuen Euskal Herriko Unibertsitatea izateko Unibertsitate Euskalduna izan behar zela. Eta hor sortu zen Euskal Unibertsitatearen aldarrikapena, ikuspegi horretatik, eta zer zen ondo ez genekien, eta horrez izen, orduan. Paralelismo horretan, artean adibidez, oraindik ez zen existitzen psikologia fakultatea, eta filosofia eta eskuntzientzien fakultatea zen. Sail bezala, baina UEun fakultatea sortu baino lehenago psikologia saila sortu genuen. Ta orduan psikologia saila zen dana. Hau da, psikologiari lotutako gai guztiak eta hasi ginen gazte jendea, ba, tartean segituan, bueno, Jokin Apalategi fakultatekoa irakaslea zenez, Ustaro proiektua gero bere eskutan sortu zen, Fernando Trébol, gerora, bueno, nire ikasle izan dakoa, eta hasi ginen biltzen, Maritxu Jiménez, psikologia sailean antolatu genuen, eta udako ikastaroak antolatzea. Antolatu genuen ere psikologo euskaldunen lehenbiziko topaketa. Eta lehen izan dakoa, ez da, batez ere ibili. Hau da, bidea ibiliz egin izan dugu. Ez dakit norantz, baina gaur arte behin bai. Bai, Kepa Altonaga zuzendaria zela sartu ninduten. Talde eragilean eta urte zailak ziren, bueno, UEun sekulan ez da urte errezik egon. Beti eukidu urte zailak eta urte zailak eta divertigarriak, ez da? Baina urte zailak, urte zailak, urte horietan, claro,
bazkiderik gabeko zo gauza arraroa zen, ez da, atxikimenduzko elkarte antzeko bat. Eta nundik bizi ginen, ba, diru laguntzak eta batez ere gero baziren pertsona batzuk dirua ematen zutenak, eta hortik bizi zen UEU, eta ikasleek ordaintzen dute matrikula, eta hala bizi ginen, hala moduz. Talde eragilean sartu ninduten, ze hor zo jende gutxi zegoen, eta orduan barne funtzionamendua udako ikastaroak ziren modu asanbladak egiten zirenean, eta han erabakiak hartu, eta gero urtean zehar talde baten eskuetan geratzen zen, talde eragilea deitzen zioten, horri. Ja, Martin Orbe garaian Bilbora eraman zen egoitza nagusia, eta hor, taldera gila, ez dakit zen bat pertsona ginen. 8-10 bat pertsona. Eta hor egiten zen dana. Hasieran langile Mari Carmen, goratzen zaidana Mari Carmen Menika, eta gero Dimostarran ekane, intxaurtza. Eta hortik niri tokatu zitzaidan pixka zabaltzea lan talde hori. Baina Macintosh bat, ose, orduan kostatu zitzaien batzuei hori konputagailu pertsonala zer dan, batez ere bigarren zati hori konputagailuarena ulertzen zuten, baina pertsonala izatearena dena zen taldearena, ezta? Eta bai, taldera gilean nik ez dakitzen bat urte eman nituen, gehiegi. Bai, ez lehen komentatut, ez dakit nola egiten zen, nik uste kooptazioa zela. Hemen zuzendaritzan eta UEU-n, uste UEU momentuz geratzen den militantzian oinarritutako erakunde bakanetako, ez da? Kultur, nik uste kultura eta arrotasunez, arrokerik gabe, jakituriaren aldeko militanteak izan gara eta gara. Eta arduan, ni Mikel Aizpuruk, harrapatu ninen. Mikel Aizpuruk, Kep Altonagaren ondorengo zuzendari izan zen, eta beti, lau urte, ze gerora gauzak aldatu ziren, baina prinsipioz lau urtean behin eta aldaketa eta beti izan da. Ez behar genekien ere hori izaera demokratikoa zen. Eta jakin gabe bete egiten genuen, ezta? Lau urtean behin, kitxo. Eta Mikel Aizpuruk lau urte betetzeakoan, eta, bueno, esan zian, hasieran ezetze esan nion, eta azkenean baietz. Eta hasi nintzen berarekin. Gauzarik importanteena, zuzendaritza urte horietan zen, kanpo harremanetako. Eta nik urteako, ez dut balio, ez da, ni pentsatzen dut ez dudala balio orain dik, baina, bueno, egin beharrekoa, egin behar zen, eta dana egiteko genuenez, gu beti izan dugu abantaila hori, dana egiteko daukagunez, zerbait egingo dugu. Ondo alo gaizki gero ikusiko dugu, baina aukera beti izan dugu urratsa ematerakoan, norabidea, indarra eta distantzia dena neurtu behar genuenez, egin egiten genuen. Eta niri goratzen zait, hautaketa formala, uste miarritzen tokatu zitzaidala, eta batzar nagusia, eta artean militante seriok eta kompromisoa hartzen genuen, eta esaten, bueno, UEU-k ez dauka ondasunik, eta gau, elkarte batek bizi irauteko, eta ondasuna behar du, egoitza behar da. Eta batzar nagusiak erabaki zuen, baina Bizkaian izan behar zela. Militante txintxok onartu genuen, eta mandatua, agindu horrekin, horrela zinintzenik gauza handiri jakin gabe, eta mundu zabal eta ondia hortan jakin gabe nundik nora ibili, jende inguruan hori bai. Inguruan beti jende prestua, alaia, nik uste hori importantia izan dela, alaitasuna izan da, nik bizi izan dudan hau egu alaitasuna, kemena eta jakin mina, ez da? Baina esaten du. Jakin mina horrekin nora nahi joan daiteke. Eta horrela ziginen. Biziko egin kizuna izan zen
egoitza bilatzearena, lehenago sorte izan nuen. Ni sorte izan nuen jendearekin, eta baita ere abagune politikoan irekiera suertatu izan zen, eta orduan diru laguntzak beti zailak izan ziren, zeigu egu hizkuntzari, euskerari lotua izan zen, eta urte horietan lortu genuen hezkuntza gisako erakunde moduan aitortua izatea, ezta? Eta horrek ireki egin zigun pixka diru laguntzak lortu alizateko bidea. Eta gero, bestetik, elkarteari berari forma ematen bazkidetza eta estatutuak egin, eta... Baina, bueno, hasierakoa izan zen, hori, egoitzarena bilatzea eta konpromiso horrekin hasi nintzen. Eta diru pixkat, jaso nuen, irizpide partikularra. Diru publikoa nola kudeatzen den. Hori, ez zigun inok esplikatu, hori, guk ikasi egiten genuen eta irizpide pertsonalak. Ni printzipio etiko batzuetan eta oinarrituta esaten, erakunde publikoek ematen diguten dirua guk zurituko dugu azken orduan, zeka, ni pesetekin hasi nintzen eta eurokin amaitu. Tokatu zitzaizkidan mende aldaketa. Aldaketa guztiak tokatu zitzaizkidan, posible guztiak. Eta horrean, irizpide etikoiekin esatu, ez, guk jasotzen dugun diru publikoa izango da formazio jardueretarako eta gaina zurituko dugu azken sentimurai. Eta horrela izan zen, azpiegiturak, lehen komentatutakoa, konputagailu pertsonalak, langilei konbentzitu tresneria pertsonalak eta lanerako eta ez zegoen olako iturarik. Eta zuk badakizu idoia. Nola da posible? Ni etorri eta zik, bai, zuk behar duzu material hori eta zuretz, nola, bai, ez gara ibiliko txanda, ezke, lehen, inprimagailu bat, konputagailu bat, eta txandaka lan egiten, makina berdinean, ezin zen atzerapen hori. Tokatu zitzaidana gero, interneten, baina, irekira, ze informatika zaila oso potente zegoen, eta okerrez banaiz, UEU izan zen aurrenetakoa posta elektronikoen kudeaketan. Ordan, txikiak bai, eskasak ez. Eta gu lortu genuen, berrikuntza horiek gure jakinminaekin batera etortzen ziren. Ordan, eremu berria altzegoen UEU, oraindik hor dago, ezta, UEU. Berrikuntza nun, UEU-an. Gero, zer atarako den? Ba, ez genekien, baina gauza askotan asmatu egin du, ezta? Berrikuntza teknologiko horietan oso gauza naturala izan da. Gaur arte. Wifiren eztabaida etxe santu honetan eta adibidez izaten genuenean edo informatikaria kontratatzerakoan. Batzuek esaten zuen, informatikaria zertarako behar duzu informatikaria. Gau, guk izaten, seguridade problema. Guk izaten, seguridade problema gaipatu egiten genuenean oraindik internet zabaldu edo erdiska zabalduta zegoenean. Eta gu ja pentsatzen seguritate arazoak izan zitezkela eta behar genuela informatikari hartu genuen. Eta, bueno, hori izan zen, zuzendaritza lau urte, bete nituen, oso intensoak, gauza asko. Ba, arro egoteko moduan, baina baitare divertigarria, zan dezagun. Bai, aipatu nahiko nuken izenen bat hor Olatz Egiguren, Olatz Egiguren zen Euskal Herritarrok batzar nagusiko, zera, eta lortu zuten. Lehenbiziko aldiz, Bizkaiko Foru Aldundian antolatu zuten Euskal Zerbitzua lehenbiziko gotzon lobera, egon zenean. Eta orduan esleitu egin zioten hori zaikoratzen zenbateko diru laguntza, baina sekulan jaso ez genuena. Ni konpromiso bat hartuta nengoen, hau da, ni hautatua izan nintzen egoitza bilatzeko, eta bai, Bizkaia. Eta lehentasunez Bilbon zegoela, lehen kontxa generala, egia generalaren kalean hor txiste egiten zuen, egia orokorra, ez da. Zean egon zein, egunkaria. Bueno, elkarren ondoan zeuden, eta guk, egoitza bulego txiki bat bagenuen alokatuta eta bilatu behar genuen.
Eta hori izan zen, ba, nahiko, zetartean joan ginen mira, nola dan? Bilboko auzo batean han geunden, ez dakizuk ezagutu zenuen Buena Vista. Bai, San Mames, orain Euskal Telebista eta Arago, mendi magalean, han egon ginen, eskola batean, Euskal Gintzarekin, kontseiluarekin batera, eta Bilboko udalak utzi zigun eskola izandako eraikin batean. Han egon ginen bolara batean, baina gero bila eta azkenean kostata. Aurkitu genuen ba, zazpikaletako oraingo egoitza, bulego hori, eztabaida izaten genuen nola egin. Ba, hor, nik uste esan behar dela, ja, sekretorik ez dago, ordainduta dagoelako. Zer, momentu hartan, erosketa egiteko bi joera zeuden. Batzuk esate zuten, aldundiak emandako diru guztia hortan inbertitu eta nik ezetz. Ez, UEU erakunde soziala da eta orduan UEUk bere gain hartu behar du bere bulegoa zela eta ez inok oparitutakoa erosi behar zuela zorpetuta. Eta zorpetu bai, ederki zorpetu. Ba, banketxe batean propagandarik ez dute egingo, ez ziren nahiko ondo portatu gurekin. Ba, egin genuen, eta maila bakar, ni, azkenien abalista eta sinatzen, maileguan neronek sinatu egiten nuen, eta hau, ni sosik enneukana eta kontratu ziztrin baten unibertsitatea, eta erakunde batentzako egoitza eroste. 15 urtetako mailegua. Orduan, zati bat, Bizkaiko Foru Aldundiak emandako diru zati bat erabili genuen sarrera, eta bestea izan zen 15 urtetako mailegu bat. Sinatu egin genuen, eta horrela lortu genuen, ja, ordainduta dago, lortu genuen Bilboko egoitza. Historikoa izan da, eta gero, bueno, ba, nik uste urte horietan tokatu zitzaien ze Mari Carmen Meñican zutabea zena. Osasun arazoak izan zituen eta urte latzak izan zuen, baina sortez pitxi bat aurkitu nuen eta Anez arazoa nere idazkari nagusia, nere, esaten dut, harrotasunez, kristonak, gero taldea, bueno, bere inguruan, bai Mari Carmen bera, Zoro, Ainhoa, Irati, kriston taldea inguruan, eta horrekin, ez zegoen oztoporik edozein gauza lortzeko. Bilboko bulegoa lortuta, negia kumplitua neukan, eta hori izan zen nik ez dakit, ni hasi eta handik bi urtetara edo, bai, bi urtetara nik betean neukan. Hartutako konpromisoa betean neukan, baina etorri zen ka, idazkari nagusia Eibartarra hartuta eta halako baten etorri zitzaidan. Bazegoela Eibarren eraikin bat hutsik zegoela eta Eibarko tailer eskola bateke bergaitu da eta izasi markezkoa. Eta zen, bueno, begiratuko dugu. Eta begiratu eta hemen Pujana uste eta Txillardegi bera ibilitakoak hemen Europa de los Pueblos. Kultura elkarte bat konpromisoa hartu zuten zerbait antolatzeko, baina kale egin zuten, ez zuten lortu, eta gutxik zegoen. Alkate artean zen Arriola, orain Gipuzkoako bueno, sozialisten burua, idazkari nagusia dena, Iñaki Arriola. Eta nerekin eta, bueno, orduan Lore eta biok egin genuen txostena. Mundu guztiak esaten zigun txoratuta geundela. Ez zuten arrazoi faltaik, eh? Ba, handiegia zela, nola beteko genuen, erakunde oso txikia zela, eta orduan guk egin genuen argazkiak atera, kamera digital batekin, eh? Artean, argazkiak eta txostena antolatu genuen zer izan zitekeen, eta ba, hemen areto nagusia, hemen bulegoak, goiko plantan eta liburutegi bat, diseinatu eta. Eta ja dana egina genuenean,
talde eragilean aurkeztu. Eta talde eragilea, nik ezagit, talde iraugilea izan liteken, irauli egiten duelako batzutan, kritika hasi ziren, eta bueno. Ha, nik konpromisoa hartu nuen alkatearekin, Iñaki Arriolarekin, udalbatzan aurkeztuko nukela, Neronek proiektua eta udalbatzak onartu behar zuela. Zen Markezkoa eraikin publikoa zen eta orduan lagapena emateko erakunde bati udalbatzak, Eibarko udalbatzak onartu behar zuen. Orduan data bat jarrita genuen eta gu bien bitartean eztabaidatzen ez da ezin lortu. Talde eragilean adostasunik ez zegoen egindako proiektua eta nik proiektua aurkeztu behar nuen. Orduan, Eibarko udala horretan zegoen, eta udaletxea zegoen portalean. Udalbatzaren egunean, zaten, bueno, bilera bat egingo du lehenago, eta gero, eta horrela egin genuen, eskatu genuen gela bat, eta antalde eragilea bilduta, takitze ordutan, eta gero zuzenean udalbatza izan behar zen. Eta segitzen zuen eztabaida. Azkenean, nik hartu nuen txostena, eta neukan, hola, zera espiral batek oso bolita koloretan eta hori. Eta hartu eta esaten, bueno, bibliotekarena rrrra kendu nuen. Eta orain jango naiz aurkeztera udalbatzara eta bueno, hori bada problema, hemen ez dago problemarik. Eta horrela egin. Onartu egin zuen eta ia esan Eibarko udalak orokorrean oso ondo portatu da UEU-rekin, UEU Eibarko udalarekin hobeto. Hori ere esan behar da. Eta horra ziginen Markezkoan, eta hirugarren urterako ja bagenuen Bilboko egoitza eta sekulako erronka Eibarren. Eta lehenbiziko, etxe tzar honetan ez zegoen jenderik. Ekarri behar nuen Bilboko jendea ona. Eta hori ja beste historia bada. Bai, bueno, ezke lan taldea, ni hasi nintzenean bi pertsona ziren, bi espairu, ez da, zoro sartu zen, eta gutzi nuenean, ez da, eta mar bat izango zineten, hori sekulakoa da. Orduan, behin Bilboko bulegoa lortuta trasladoa egiteko, ez pentsa, erreza izan zenik, zera tondo egin behar zen. Batez ere konputagailuak, sareak eta hasi ginen, eta gero Markezkoa proiektu egin behar zen eta nola etorri. Mari Carmeni eskatu nion orduan etxeko andre izateko, ze bien bitartean izan zen aldaketa, ezta? Han eri eskatu nion idazkari nagusia izatea, eta zorionez onartu egin zuen, eta Mari Carmeni eskatu nion Markezkoa bera abiatzeko eta izatea arduraduna. Eta onartu egin zuten. Eta nik uste biei, bueno, guztiei, baina biei bereziki batez aneri, zean ere idazkaria izan da, baina biei eskerrak eman behar dizkiet sekulako lana egin zuten, eta taldea osatu zen bien inguruan. Taldea, modu naturalean, horreia gogoratuko zaizu, egiten genuen bilera bat ez dakit astero eta astelenetan, eta planik egin nuen diseinu bat, eta harik eta kalitate programa batean sartu ginen. Hau da, euskal gintzan oraindik usaitzen ez zutena kalitatea gura zertzen, UEU hortzegoen FQM proiektuan, eta kanpoko latzaileak, eta historia horiek, eta hasi ginen egiten. Eta gero jende gaztea, gogotsu, komunikazioa arduraduna nola kontratatu genuen, eta nola abiatu zen, eta batez ere konfiantza jarrita. Gehien kostatzen zitzaidana da, jendea konbentzitzea proiektua beraren azela eta berak egiten zuena ondo ina zegoela, gaizki eginda bat zegoen ere. Hor, ploterra behin, hartu zitzaion ardura duenari, Iruñan. Eta gitoriko horatuko zaizu zuri. Eta gara hor duen, ze ez dura neska gazte bat eta ze ansiedadea zeugan eta, bueno, lasaitu behar, ez da? Baina bestela horrek sortzen zuen sekulako indarra taldean, ez da? Elkarren artean, konfiantza,
lan taldea. Nik uste bihurtu zen UEuren ba, muina, erna muina, eta horrekin ba, sekulako gaitasuna zegoen, jende gaztea, prestua, irudimen handikoa, eta argia, batez ere argia. Eta talde horrekin, gauza, edo zein gauza egin ziteken. Egin genuena, eta nik uste importantea da, transizio horretan zegago. Hogei garren mendearen amaiera, eta ni hasi nintzen hogei garren mendean, eta amaitu hogeita bat garren mendean. Orduan, hortan, txampon aldaketa, eta gero erakundetze forma, erakundetze prozesu bat, ezta? Euskal Unibertsitatea beti helburu, Euskal Unibertsitatea sortzen laguntzeko erakundea, eta jendeari konbentzitzeko, gu, jakituriaren elkarte bat baginela eta gaina denbora gutxien ze, claro, perspektiban ja edarekin ikusten duzu garaian garaiko erakundea izan dela UEU, ezta? Ahora, Euskalgintzako erakundea izan den referentzia, baina aldi berean unibertsitatearen edapenerako erakunde bat izan da. Unibertsitate izaera ez dakit, zaila da erantzutea, baina unibertsitarioen erakundea izan dela biztan da. Hora, gu garena, zuzendariak lotura unibertsitaterekin eta ikasle gehienak eta partaide gehienak unibertsitarioak. Modu batetik ikusita irakasleak edo ikasleak, ikertzaileak eta ekintzaileak, ez da? Eta, bueno, lau urte, oso intensoak, zailak eta divertigarriak lehen esan moduan, gora pen honak dauzkat bai. Tortzen zait orain txosten bat idatzi nuela egoitza, klar, esatez, egoitza artean UEUk bazuen iparraldean Baionan, bulego txiki bat, Maitena Carmen, agenuen. Gero Bilboko egoitza eta Bilboko egoitzari egoitza soziala deitu nien. Hor egon behar zen, erakundearen argitaletxe moduan, argitaletxea bada, UEU ere, eta han egoitza soziala eta referentzia harremanetarako Bilboko bulegoa. Markezkoa, orain gauden honetan, egoitza akademikoa izan behar zuen, eta horrek albidetu egiten zuen urte osorako jarduera. Eta Iruñan ere, aurkitu genuen beste bulego bat. Ora, nik ez dakit nola egin genuen, Bilboko bulego txiki gura alokatuta izatetik, pasatu ginen lau urteko agintaldian, Bilboko egoitza propioa izatea, Markezko egoitza akademikoa, Iparraldeko ordezkaritza, Baionan, eta Matesa zegoen errotxapean, Iruñeko bulegoa. Orain, pentsatzen dudan ez dut, nola, ba ez dakit, segurazko gazte izan dakok, ba genuen, nolako indarra ez da, orduan. Eta hori egin genuen, urte osoko jarduera, orduan, guk Eibarko udalarekin hartutako kompromisoa, ze hori ezagarri bat zen, guk herriari, Eibarko herriari eman behar genion erantzun bat. Ze hasieran, planteamendua izaten zen hemen udako ikastaroak ekartzea eta Iruñako Larraunako ikastaroak sakratuak ziren eta hor Iruñan jarraitu behar genuen. Baina ordea bai hasi ginen ikastaroak, berariazko ikastaro edapena eta etengabeko formazioan alorreko garatu programa eta hasi ginen programa desberdinetan, hortik etorri zen gero Ulibarri kontuarena, formazio, berariazko formazio proiektuak eta jendea erakartzen, bai sailetatik gure egitura eta gero lantaldetik bertatik bilatuz aukera desberdinak hemen jarduera akademikoak egiteko urte osoan zehar. Eta gero hasi ziren, psikologo euskaldunen bilerak, informatikari euskaldunen bilkurak, sailak zabalduz, ustaro aldizkaria, gero aldiri, arkitektura, bueno, hori gerosiago sortu zen, ezta? Baina, bueno, kimuak eta haziak orduan ere egin genituen. Eta, ondo.
Ni momentu jakin batean, ez dakit zein izan, nion gero publikoan izan izan dut, eta batzutan leloa, eta gero lagun batek edo beste gogorarazi zidan, eta diru ez dela problema, diru falta dela problema. Eta hori esaten nuen adierazteko, guk proiektu bat baldin badaukagu, eta proiektu hori ondo esplikatzen baldin badu, eta proiektu ona baldin bada, dirua lor dezakegu. Eta gainera, diru hori publiko baldin bada, badakigu nun gastatu eta nola gastatu. Dirua horretik jarrita, proiekturik gabe, oso zaila da. Hori zen, esaten nuen, ezta? Problema ez dala dirua, problema diru falta dela. Nik uste ez dakit sortez, ez da sortea, ezta? Pobreak izatea, ari naiz euskaldunei buruz, ezta? Ez izatea, euskaldunok ez dugu izan horrelako pertsona aberatsak eta ze unibertsitateak askotan diruaren indarrez sortu izan dira. Edo tartean ez bada ba, erlijioa edo ba, olako taldeak, taldeak jartzen dutena dirua eta baliabideak unibertsitate bat sortzeko gu. Herrigintzatik abiatu ginen. Eta herrigintza pobre da. Eta euskaldunena gainera are pobreagoa ze desagertzen ari zen gu, ez dakit nola egin genuen desagertzen ari zen hizkuntza batean eta guri bururatu zer unibertsitate bat egin behar genuela. Ba, behar bada gure ausardiak ematen zigun aukera hori izateko euskal unibertsitatean. Euskal Unibertsitatea proposatzea, eta zetu, hizkuntza bat, herri bat, unibertsitate bat. Gauza, oso agarreza, esplikatzen da. Oso errez, gero beste kontu bada, erakundetze prozesu horretan, hizkuntza horretan, oraindik alfabetatu gabe dagoen jendea, eta esango diozu, bihar Ramonean unibertsitatea, bueno, ba, Jose Ramon Etxabarriak hori ondo esplikatu zuen, ezta? Suarezek esan zuenean, kimika saltzeko eta etorri zen Jose Ramon Etxebarria eta gero berak aitortu du eta bueno, ausart, baina bera ibili izan da konpromiso hartu zuen euskera gaitzeko fisika kuantikoa euskeraz esplikatu ahal izateko eta bizitza osoa eman du hortan eta gu euren ekarpenaren ildotik. Gu sinetsi egiten genuen. Sinetsi egiten genuen, sinetsi egiten dugu euskara biziko bada Euskal Unibertsitatea izango dela. Motakoa eta oso gertu gaude. Oso gertu gaude guk lortu dugulako euskaldunak, euskaldun jantziak kontzientzia izatea hizkuntzaren biziraupena, berrikuntza eta jakituria etengabeko eraberritze prozesuan dagoela. Hori ez bada Euskal Unibertsitatea zer den. Bai, baina konkretatu egin behar da, ezta? Euskal Unibertsitatea izan behar da zerbait formala eta hor sekulako eztabaidak izaten genituen. Eta hasieran izaten genuen, bueno, hombre, guk ez gara gauza Euskal Unibertsitatea egun batetik bestera sortzeko baliabiderik ez daukagulako, baina bai bagara Euskal Unibertsitatea sortzen laguntzeko. Eta horretarako norbait baginen. 1973. Urtean udako eskolak antolatzen eta baginen norbait. Batez ere kontutan hartuz hizkuntzaren estandarizazio prozesuan paraleloki ibiltzen ginela eta gu lotura horretan gure hiztun elkarte txiki hartan norbait baginen. Eta ari esker gure ekarpenak egiten genuen eta gainera Euskal Herriko Unibertsitate UPVHurekin zehar lerroko loturak etengabekoak izaten ziren eta gu ibiltzen ginen batera eta bestera, ezta. Duintasunez, lan egiten genuen Euskal Herriko eta lan egiten genuen Euskal Herriko Unibertsitatean eta UEun. Elkarri likatuz, elkarri lagunduz. Eta horrela ibili izan ginen eta landu behar genuen Euskal Unibertsitatearen kontzeptua. Argi genuen, euskaldunen, gero egin genuen, definizioa euskaldunen, unibertsitatea eta eta ardatza, korpusa, ze elkartzen gaituena da hizkuntza.
Eta hizkuntzaren bizi iraupenerako guk nahi dugun hizkuntza horretako elkartea, elkarte jantzia izatea. Hizkuntzari berari gaur egunean, adibidez, Wikipedia aipatu egiten da. Wikipedian horren beste sarrera euskeraz egotea, UEU-ri gabe ez da ulertzen. Hori batez ere, UEU eta UEU-ko kide jakinen ekarpena izan da. Baina UEU. Eta UEU kontseiluan erabakigarria izan da momentu jakinetan. Eta UEU bere udako ikastaroetan gastronomia da. Piperrik ematen ez zenean gastronomiaren aldeko kastilorekin eta ibiltzen ginen gastronomiari bidea ematen. Eta gu bertsolaritza zailean, Noni Egaina eta Unai Iturriaga eta Igor Elortzarekin eta lehenago Amoriza Handiarekin ibili gara gorpuzten kultura eta jakituriaren ikuspegitik bertsolaritza. Eta ikasi aldizkaria sortu baino lehenago pedagogia zaila indartsua bagenuen eta ikasi sortu zenean likidatu egin zigun pedagogia zaila. Baina UEU pozik. Eta bertsolaritza zaila desagertu zen, bertsozale elkartea sortu zenean eta ikerketa zaila, baina UEU-ren astapenerik gabe ez zegoen. Hala, gu izan gara txantxangorriaren kabia eta errun egin dugu kukuaren errotzak. Eta horrela ibili izan gara, txoriak guk hasi eta gero egan egin dut, ezta. Baina, bueno, oso pozik nik ikasi aldizkaria ikusten dudanean eta neurri batean gu sortzailea gara. Eta gero aldamenean bat soziolinguistika aldizkaria eta elikatu egiten zen, ze hori da beste prozesu bat, soziolinguistika zaila giltzarria izan zen bat aldizkaria sorrerako eta horre ekarpenak egon izan dira, horrean, juntatu ezkero, puzle hori guztiak ikusten dugu, UEU Hernamuinean dagoela beti. Eta eskuzabaltasun horretan jokatu izan dugu beti aurretik, eta beti apostu berritzaileak. Eta gehienetan ondo atara zaizkigu, ezta? Zergatik ez galdetu, ez baitakit. Euskal Unibertsitatea, orain igni zuzendarian nintzela, sartu zen Angeles Iztueta hezkuntza sailburua. Angeles Iztueta ezaguna zen, UEU-n. Eta Angeles Iztueta UEU zalea eta UEU kidea. Orduan, Euskal Unibertsitate, bueno, Euskal Herriko Unibertsitate sistema legea egin behar zuen eta hitz egin genuen eta aukera moduan, claro, UEU-k ez du izan, eta horrenik ez dauka tamalez, zor zaion aitorpena. Eta beti ikusi izan da ezer osoa. Otsotzean pentsatuta eta zertezu jakituria ezer osoa izan behar da instituzio eta erakundeekin. Eta ikuspegi horretatik guk hartzen genuen askatasuna, kritika eta hezkuntzarako, eta beti berrikuntzan genuen denez, beti erakundeak beti trabeska harrapatzen genuen, gu urrats bat aurretik gindoa zen eta gure jakimina, baina formalidaden aldetik eta ez genuen lortu. Orduan, lehenbiziko arazoa bagenuen egitasmo hutsa izatetik eta hasierako urteak 60 mendearen amaieran 80 urte bitartean bazkidetzan oinarritutako hori izan zen lehenbiziko aldaketa lehengo kongresuan planteatu egin behar zena eta hemen UEU kideak behar zituela UEU-k. Eta orduan jendeak jarri behar zuela dirua, ezta. Zer lehen dik, banakakoek jartzen zuten dirua eta batzu diru importantea jartzen zuten eta horri ezker funtzionatzen genuen. Orduan bazkideak behar genuen eta mila baietz, hasi ginen, kanpaina bat, nahiko ondo, nahiko arrakastatxua, eta hasi ginen, ezate, bueno, barne funtzionamendurako, barne gaztuak, bazkideek ordaindu behar dute kuota eta hori, eta nola antolatu bazkide horiek.
Unibertsitate izateko asmoa baldin badugu, zailka. Eta zailak bagenituen, ba, zailak, baina bertsolaritza da, oso ikuspegi irekia, ez formala. Orduan, gure asmoa zen, Euskal Unibertsitatea sortzea laguntzen. Eta hortan jardun izan genuen, eztabaida, foroak, eta geroraia bigarren kongresua egiten genuenean, claro, aldaketa, gizarte aldatu egiten da, eta teknologia berriak, ia sumatu egiten genituen, interneten, eta aukera ikusten genuen, hor egon zitekela, batez ere, Katalunian, Unibertsitatea Oberta de Katalunian, harremana bagenituen, eta aukera bat izan zitekela. Hortik izan zen transizioa unibertsitatea sortzen laguntzen, eta unibertsitatea, Euskal Unibertsitatea sortzea, eta albidetzea. Jon Barrutia zen, orduan, Angeles Iztuetaren garaian unibertsitate zuzendari ordea, bueno, zailburu ordea. Eta berarekin hitz egin nuen, eta lortu genuen akordia, eta baldintza zen, guok eta UEBren arteko adostasuna lortzea, eta metodologia, eta, bale, horrela, hasi ginen, eta ja, proiektua, guk esaten genuen, Unibertsitatea Oberta de Kataluniak beren titulazioak hasieran zen asmoa jartzea hemen, eta nola baiteko hango unibertsitatearen adar bat euskeraz. Han, eskatzen ziguten gauza bakarra euskeraz eta bakarrik euskeraz izan behar zela. Kasatu, bueno, ondo, zuek eskatuta, egin godu ez da. Baina, materiala eta haiek zeukaten materiala eta lehenbiziko kontua, bi alizizkiguten lagin batzuk eta hemen ibili ginen Elhuyarrekin eta material hori euskaratzeko eta egokitzeko, ez dakit, liburuak hortik egon gote diren oraindik. Ba, eta lortu genuen, hau izan zen nire agintaldiaren amaieran eta bitartean lehenago egin genuen bigarren kongresua. Bigarren kongresuan ezbaian zegoena sakonean, oraindik ikusita, UEBren izaera bera, ezta. Artean ni Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle asoziatua, oraindik nintzen, hau da, kontratupeko irakaslea, eta ordu dexente, hau da, nire lan ezkampo, UEBun, bueno, takizen bat ordu. Baina ez duet, ez nuen kobratzen. Hau da, gastuak bidaia zirela eta gero UEBun antolatzen baldin bazuen, jaten ematen zidan, eta baina besteik ez. Nik ez nuen artean ogerlokorik kobratzen eta gero eurorik ere ez. Bigarren kongresu horretan, eztabaidetako bat izan zen, zuzendaria izan behar zela kontratupekoa. Eta nik uko egin nion horri. Uko egin nion alde batetik gure estatutuetan, indarrean, eta oraindik uste indarrean dauden estatutuetan artean esaten zen, zuzendaria ezin zitekeela izan UEBren menekoa oda kontratua. Eta gainera, niri iruditzen zitzaidan, herrigintzatik sortutako erakundeak eduki behar zuela burua hautatua, batez ere hautatua eta bazkideen mendekoa. Hau da, bazkideak hautatu egiten dute eta duen konpromisoa UEBrekiko. Eta hor, sekulako eztabaida sortu zuen, eta zuen, bueno, ba, hemen eztabaida eta ba, talde batzuk eta beste batzuk azkenean adostasuna formula bat proposatu nien, izaera aldatu gabe, eta formula bat ba, zuzendaria bere kargoegatik eratortzen zaizkion gastuak ordainduko zaizkiola, eta bueno. Baina izaera orain arte ere Udako Euskal Unibertsitateko burua militantea. Militantea bere adiera integralean, alegia, ideia baten alde diarduen pertsona da. Eta hortik eratorri zen, bigarren kongresuan aldaketa zen izan zen bazkidetza indartzeko, eta nik uste lehenbizikoz gorpuztu eta eztabaida batzutan latzak izan ziren, baina balio izan zuen nik uste lehen esandako gauza eta bigarrena, hau da, lan taldea eta profesionalizazio mailan
jauzi kualitatiboa egiteko. Lantaldeak orduan sekulako pisua hartu zuen egitura horren baitan. Orduan, lantaldea profesionala erakunde baten barruan nun herrigintza zen irizpide nagusia. Orduan, lantaldeak ondo, oso ondo ulertu zuen ideia, beste batzuk ez horren beste, baina ondo ulertu zuen bere bidea profesionala eta korpusteko, baina UEU-ren izaera izan behar zela irekia. Batez ere horretarako, eta horrela hasi ginen, azken prozesuari unibertsitatea sortzen. Bilatzeko, unibertsitate telematikoa esaten genuen internet bitartez, eta ja, lehen aipatu Jon Barrutia eta guk sinatu genuen hasierako adostasun protokoloa justo ni aldatzekotan nengoela. Eta hor zer gertatu zen? Gero kontatu izan. Bueno, urte haietan gauza asko gertatu izan ziren mende aldaketaekin batera eta horietako bat ikastolen mugimenduan bigarren hezkuntza eta lanbide heziketarako jauzia egiteko Ibaizabal proiektua abiatu nahi zutenik, eta haiek deitu zuten lehenbiziko bilera. Durangoko ikastolan biltzen ginen, eta gero ikastolen egoitzan Aspe Apata monasterian, han, agate etxe bat, eta han biltzen ginen. Eta proposatu egiten ziguten Euskal Unibertsitatea sortzen. Besterik gabe, ezta? Eta, bueno, aztertu, beharko genuken eta. Orduan lur sailak, hasi ginen, beren proiektuekin gu proiektua egiten genuen bitartean, beraiek lur sailak eta aurkitu zuten Ibaizabal, hor Durango izena eta ez zaite etortzen, Durango parte zarrenean eta Santanatik harago, bueno, Ibaizabal proiektua dagoen eraikin horretan eta unibertsitate proiektu bat, izi horretan eta bien bitartean Ainhoa Larrañaga ibili zen ere gurekin eta bera jurista bezala eta idatzi genuen proiektu bat artean. Eta ari naiz esaten, nik ez dakila, bai, mende berrian izango ginateken 2001, 2002, hor nun baiten, hasi ginen inkestak egiten gure sailen artean, eta orduan, aipatu egiten genuen, ja, bioteknologiak, izan landu beharko genukela, teknologia, komunikazio eta zientzien teknologia berriak, ingenieritza desberdinak, eta egin genuen proiektu bat. Proiektu horri deitu genion, José Miguel Barandiaran Euskal Unibertsitatea. Txostena hor dago eta printzipioz, ikastolekin ari ginenez, kooperatiba izaerako formula. Eta horri bili ginen, bitariko kooperatiba, esatezen, bigarren mailako kooperatiba, antolatzeko Euskal Unibertsitatea, eta orduan artean zegoen AEKA, Elujar, Ikastolen Elkartea, UEU, eta besteren bat. Hori gorpuzten, eta kale egin genuen, ni uste UEU-n sekulako lana egin genuen eta Ikastolen Elkartea beste interes batzu bazituen, gehien bat lanbide heziketari begira eta gure bultzadak lagundu zion irakasleriaren inguruan zerbait egiteko, baina bueno, egin genuen, horrainoa iritsi ginen eta gerora planteatu egin genuen, edo planteatu egin ziguten, irakaslerien formazio proiektu bat eta Eskoriatzak hau da Humanitate Fakultatearekin eta hortik sortu zen ikasgun nagusiaren ideia. Ikasgun nagusia eta master bat. Eta antolatu zuten eta hor ez genuen lortu. Hor guk problema UEU-k orduan lantalde abiatu berria zegoen eta horrelako kontuetan gehien bat ibiltzen ginen han eta biok. Hanen memoria importantea, gaztea eta fina eta sekulakoa. Berari galdetu beharko zitzaioken, segurazko ni baino
detalle handiagoz jakingo du orduan egin genuenak eta egin gabe utzi genituenak. Gu konpromiso batzuk hartu genituen ikasgun nagusiarekin, batez ere ikastoletako zuzendarien gradu osteko formazio alorrean. Eta artean hasi ginen, gradu osteko formazio proiektua pentsatuz eta garatuz. Hori zen, hildo bat eta beste hildoa guok, guokena. Harremanak egiten genituen, porrot edo bide, irterik gabeko bide batean iritsi ginenean ikastolen elkartekoekin, haiek bere bide hartu zuten, guze jarraitu genuen guoken bidetik. Orduan, ikasgun nagusiaren ideia planteatu genuen hemen egiteko internet bitarteko irakaskuntza telematikoa esaten genion orduan, eta horra hasi zen. Eta gero ja Moodle edorta eta Santurtziko euskaltegikoekin hasi ginen lantzen eta guokekin sinatu genuen hitzarmen hori Jon Barrutia jarri behar zuen diru laguntza bat, hor gaizki ulertzek eta ja zuzendaritza utzi nuen, eta hor ez ginen gauza izan guk erantzuteko, gero ez zuen bete Jonek jarri beharreko diru laguntza, eta ez genuen konpromisoa bete, baina oso gutxi falta genuen. Hor problema gainditu gabe geratu ziguna, eta oraindik gainditu gabe dagoena da, zer egin, oza, guoken eredua Katalunia sortu zen politikoki bultzada handia izan zuelako atzean. Ze guok izatez irakaslerik gabeko unibertsitatea gisa sortu zen. Irakasleak ziren Kataluniako beste unibertsitatekoak. Eta zer egiten zutena, katalaneraz titulazioak eskaintzeko proiektua zen. Eta hitzarmena bazituen eta badauzka, Kataluniako unibertsitate desberdinekin irakasleak ez kontratatzeko beren eskolak ordaindu ahal izateko eta batez ere materialak. Badauka komunikazio eta informazio teknologian ondo oinarritutako proiektua, eraikin oso bat badauka horretarako eta gero titulazioa. Hasieran katalaneraz hasi ziren eta gero erderatan, espainolez, eta hor zabaldu egiten zuten eta titulazioak eskaini. Orain, talde pedagogikoak eta irakasleak badauzka, baina irakasle gehienak beste unibertsitatekoak izan ziren. Hemen Euskal Herrian guk ez genuen lortu hori, eta orain daukagu eztabaida hori, ezta. Eta da, gabezia seguru asko, euskeraz, baldin bada, nik uste hori Euskal Unibertsitaterako aterabide duina eta polita izan daiteken, baina horretarako gainditu egin behar dela aurreiritzi asko, ezta. Eta aurreiritzi asko, guk artean, oraindik unibertsitate publiko eta bakarra, ezta. Unibertsitate publiko, bai, bakarra zergatik. Zergatik bakarra. Baina eztabaida hori askotan agertu izan zaigu, eta askotan kajoian berriz ere gordein dugu Euskal Herria eta batez ere Euskararen Hiztun Elkartea heldu gabeko. Oda, nik uste orain nera bezaroa ia gainditu egin dugu, gaztaroan bete-betean ari gara, aia heldu arora iristen garen, ba, olako proiektua gauzatu alizateko, eta nik uste heldutasun falta izaten da askotan. Osea, unibertsitate publiko, zergatik publiko, ez da bai datu beharko genuke. Zergatik? Claro, guk ikusi izan dugu, UEU sortu zenean, eta orain badago, Euskal Herriko Unibertsitate, Unibertsitate Publikorik handiena, Nafarroko Unibertsitate Publikoa, Nafarroko Unibertsitatea UP Opusek kudeatu egiten duena, lehendik zegoen, zarrena Deustoko Unibertsitatea, Baionako kampusean, eta Mondragon Unibertsitatea. Nik segitzen du pentsatzen, Euskararen Hiztun Elkartearen behar izanak unibertsitate mailakoak bete gabe daudela. Horrek ez du esan nahi gainerako unibertsitateek ezer egin ez dutenik, baina UE hori gabe gainerako unibertsitateek ez zuketen egin duten erena ere. Euskal Herriko Unibertsitatea sekulako lana egin izan du, Mondragon Unibertsitateare, Deustuk bere lana,
baita ere Nafarroako Unibertsitatea hor egon zenean artean bazegoen hor erbestetik etorri zen Barandiaran, Jose Miguel Barandiaran jauna, eta egon zen Nafarroako Unibertsitatean, eta hor etnografia aldetik eta lan importanteak egin zituen. Unibertsitatea Erdi Aroko erakundea da, ezta? Eskolastika eta. Eta ikuspegi akademikotik bere ekarpenak, nik UEU eta Euskal Unibertsitatea biek oso ondo uztartuta ikusten dut euskararen normalizazioarekin. Hizkuntza bat normala izateko, esan nahi dut, nazioarte mailan hizkuntza bizirik izan ahal izateko, zientzia, jakituria eta goi mailako formazioaren erakundetze bat behar du, erakundetze propioa. Ez dut uste munduan hizkuntza bizirik dagoenik egitura kultural eta unibertsitario eta hizkuntza propioa izan gabe. Ordan, ikuspegi horretatik nik euskara biziko bada Euskal Unibertsitatea izango dela. Nola ulertzen dugun Euskal Unibertsitatea? Ba, sarearen kontzeptua sartzen da, baina muinean nik uste bere burua bizi berritzen duen euskararen hiztun elkarteak behar duela ernamuina edo gune bat izatea. Argi dago adibidez estandarizazio prozesuan ernamuina hori Euskaltzaindia izan dela. Hala, Euskaltzaindia bere momentuan, orain dela 50 urte, abian jarri zuenean euskara batuaren prozesua zer lortu zuen? Literatura sekulako bultzada. Ermuko zina. Hala, euskara batua sortu baino lehenago idazleek, hainbat idazleek, sinatu zutenean haiek euskara estandarra erabiliko zutela, lehenbizi izan zen euskara literarioa orduan esaten zuten. Hau da, literatura euskaraz egin ahal izateko estandar bat. Eta konpromiso hartu zuten eta horri esker badaukagu euskal literatura. Eta badaukagu idazleen elkarte bat. Eta horrek ematen dio literaturari sendotasun bat, eta euskal literatura garatu daiteken, batasuna eta estandarizazioa gertatu izan dalako, baina baita ere erakundetze bat. Esaten duzu, Euskadi Sariak banatu egiten dira, bai, erderaz, baina gaztelera estandarizatuan, nola baita esatearen, hau da. Ez da onartzen, ba ez dakit, galegoz, adibidez, Euskadi Saria batek pentsa lezaken katalaneraz, zergatik ez, ez da, estaduko hizkuntza dira, baina ematen dira euskeraz eta espainolez. Eta zergatik bakarrik espainolez eta hori Jaurlaritzak erantzun beharko luke. Baina lortu duguna, izan da, literaturaren kasuan, euskara estandarrean argitaratzen diren liburuak sortzea. Eta badaukago literatura ondare duin bat. Asko itzulia izan da, itzulpenetan sekulako garapena gertatu izan da, eta horri esker. Eta ari gara, josten, euskararen hiztun elkartea horren inguruan. Detaile bat falta da, eta nik uste hor Txillardegi askotan gogoan izaten dudala, irakaslea, ikartzailea eta lankidea izan nuena, eta da ahozko estandarra. Oraindik bolo-bolo dabilen behar dugun, eta ez dugun, nik uste behar dugula. Adibidez, adibide moduan, gure telebista publikoan diarduen Andaluziatik etorritako pertsona agertzeko bere hizkera aldarazi behar zuen estandar batera agertzeko, hau da, espainolez. Gero euskaldundu izan da eta euskeraz eskatu behar zitzaioken ere estandar bat betetzea. Edabide publikoetan ahozko estandarrarena osatu gabe dago.
Eta horrek bere garrantzia izaten du erakundetze prozesuan, hau da, Euskararen Hiztun Elkartearen erakundetzean, unibertsitateak ze funtzio betetzen duen. Guk lortu genuenean, ze guk lortu genuen, Euskal Herriko Unibertsitatea 82an bere estatutuak izatea, autonomia erkidego honetan gauzak aldatu egiten dira. Erreferentzia. Euskal Herriko Unibertsitatea, lehenbiziko ikerketagunea, eda, ikerketa gehienak hor egiten dira. Eta eraldatu egiten da errealitate guztia. Nafarroan, lortu zutenean, unibertsitate publikoa, gauza bera eta antzeko parezido esan daiteken, Baionako kampusean, lortutako edo euskal ikasketak egiten direnean, Pabeko unibertsitatean eta Bordeleko kampusean. Bueno, bada gutxune bat. Hor bada gutxune bat. Eta da, Euskararen Hiztun Elkarteak bete behar duena. Izan daitekeen artikulazio bat unibertsitate desberdinen artean izan daiteke. Baina nork bultzatu behar du prozesu hori guztia? Nik uste Hernamuina UEun dagoela. Ez dut uste bestelako unibertsitatetik, Deustutik, Nafarroko unibertsitate opusen, unibertsitatetik, publikotik, beste, alostasunez, ze elkarren arteko lehian ibiltzen dira. Lankidetzan ibili den unibertsitate izaerako erakunde bakarra izan da UEun. Eta askotan lehen komentatu izan dako, ezta? Bertsolaritzan, umeak egin ditu, pedagogian, ikasi egin du, soziolinguistika, hor dago klusterra. Guzti horiek Hernamuinan eta orain jarraitu behar dugu, hor Moodlen, eta egin egingo dugu, ze forma hartuko duen, eta noiz izan daiteken datorren urterako. Horretarako gabezia nik, noen ikusten dut, eta politikatik ibili naizela. Nik ez dakit, izan behar nuen koldarkeria, bueno, baina pixka eta errespetu izan da, kideak izan ditudan politikari lagunei, nik esango nuken heldutasun falta. Hau da, ez dute gehiegi sinisten, gaur egun gizartea ziztu bizian aldatzen ari den honetan, ez dute gehiegi sinisten egin daitezken gauza. Adibidez, Wikipedian guk abiatu genuena, orain bere gain hartzen dute eta oso ondo iruditzen zait, ez da? Baina, kontxo, aurreko urteetan, pixkat gehiago laguntzea ere, bazegoen. Edo orain planteatu egiten duen eskuzabaltasunak izatea, eta laguntzea, hau da, azken buru, UEU mintegi bada. Eta mintegi hori ez badute zaintzen. Zer egiten dute, zaildu mintegiaren lana. Espero dut, ez dutela akabatuko. Baina mintegi horretatik atara daiteken Biarritziko Euskal Unibertsitatearen kimua. Izan daiteken berriro ere woken bitartez eta goimailako zehortago eztabaida esaten dugu, nundik eraikitzen da unibertsitate bat? Nundik ezten da? Gazteekin hasi eta bigarren hezkuntza amaitutakoan, eta hor, lehenengo, bigarren, hirugarren, gradua eta gradu ondokoa. Edo, euskaldunok aprobetsatuk danak elebiduna garela, edo eleaniztuna garela, goitik berakoa izan daiteken, eta gu formatu goimailako, hau da, gradu osteko irakaskuntza, gaitasuna badaukagu dagoenekoz. Baina nondik hasten da, edo aldi berean hasten gara leku guztietatik, edo ikerkuntzan, giltzarria zein den, zer eskatzen digu Euskararen Hiztun Elkarteak? Galdera horri erantzun behar diogu. Nire biografiaren kapitulu bat. UEU zer den? Batez ere ilusioa. Aukera, nik uste UEU lortu duela lotura
UEUko kideekin eta UEUko kiden artean ere, berezko proiektua izatearen zera hori, ezta? Oso, azaltzeko oso zaila da. Ze ez da kultura bakarrik, ez da formazioa bakarrik, ez da adiskidetasuna bakarrik, ez da askatasuna ulertuta bere adierari zabalenean, ez da dana lehen esaten nuen, dana egiteko dago. UEU izan da pertsona bezala proiektatzeko aukera handia. Eta nik uste UEU kide askok nik bezala pentsatuko luketela ez. Aukera, pertsonaren garapenerako aukera izaten dut. Eta lantaldean, zaudetenok nik ikusi egin dut, nire begi propioz, ezta? Nola hasi egin zarete eta nola erakundeak bere gabeziak eta bere zailtasunak eta aukera hori eman dizue hau da. Denon artean egiten dugun zerbait izan da UEU. UEU ez dago lertzerik, ze askotan esatu, bueno, izaera politiko jakin bateko ez, gezurra. Ez da izaera politiko jakin bateko. Zehar lerrokoa izan da beti UEU. Zehar lerrokoa, jakitorian eta batzuek esaten dut, zezenketari buruzko lehenbiziko liburua UEU argitaratu zuen, eta egia da, zezenketari buruzko argitaratu genuen. Eta egin izan dugu gastronomia, eta askotan, eztabaida askorekin, baina begirunea izan da, eta ikuspegi horretatik nik uste hori, nietza zer den, hazkuntza pertsonalerako gunea. Ba, esan behar nuen, niri ustea zuzendaritza usten, ez da? Baina, gauza asko dago, ez da? Lehena da duintasuna, ematea. Hau da, euskeraz unibertsitatean eta eskolak ematea, unibertsitatean euskeraz eskolak ematen ditugunok umezurtz ibili izan gara, ezta? Eta umezurtz ibili eta UEUn zera aurkitu dugu. UEUn aurkitu dugu abaroa. Ikasteko, hala, ni ikasi egiten nuen Peio Guizirekin, goratzen zait, irakasle izandakoa eta berak idatzitako psikologia hiztegian, bera batez ere UCEI eta Euskaltzaindiarentzat egiten zuen lan, baina UEUrekin harremana bazuen. Eta UEUn beti aurkitzen nuen nik aukera nire euskera hobetzeko eskolak ematerakoan, aurkitu egiten nuen euskera jakituria eremu desberdinen arteko harremanak izateko, eta adibidez estatistika zehar lerroa da unibertsitateko Arantxa Urkaregirekin konpartitu alizateko hanbea gauza. Hori UEUn aurkitu egin dut. Beraz, egin duen gauzarik handiena izan da, nik uste duintasuna eman euskeraz irakastea posible zela sinisten genuen hori. Hala, sentitu gara nor Euskal Herriko Unibertsitatean, Deustuko Unibertsitatean, Mondragon Unibertsitatean, bestelako unibertsitatean UEUren argitalpenak hor zeudelako. Eta utzitako ondarea, baina batez ere referentzia hori gu José Ramón Etxebarria planteatu izan zuenean, dana zela posible, bagenekien bakarrike ez ginela izaten. Agian, umezurtz ginen, baina guztiok juntatu ginen, proiektu baten eta duintasuna eman diogu euskarazko unibertsitate mailako formazio orokorrari, eskolak emateari, ikertzeari eta unibertsitate mailako edapena. Orduan, kapazitate izan dugu, herrigintza eta oinarrizko kulturgintzatik etortzen ziren, zetozkiguken jakintza gai, adibidez, bertsolaritza, integratzeko gurean, inolako problemarik gabe, eta
elkarri irakatsi pertsona bezala azteko. Hemen pertsonak hazi egiten dira. Elkarren errespetuan eta duintasuna. Gauza egin diena duintasuna. Traigo nuke. Ni gauza gu euren gainean askotan pentsatuta eta zatea, bueno, egoitza erosi eta... Ni uste gu euk iraun behar du. Hau da, orain artean beti transizioko zerbait planteatu izan da, nik uste euk iraun behar duela. Segi egin behar du. Edo zein gauza gertatuta, baina euk jarraitu behar du. Ez dakit integratuta Euskal Unibertsitate barruan, baina euk iraun behar du. Hori da lehenengo gauza. Zertarako, azken ia 50 urteotan kudeatutako ondarea gordetzeko eta garatzeko, hori hasteko ez. 50 urte bizi ondoren helduarora iritsi egin denean, hemen metatutako ondare guzti hori zabaldu egin behar da, oda. Jagon eta zabaldu, ezta? Hori bat, bigarrena, baina ez bakarriku euri, ze problema da, beti bezala, unibertsitatea izatekotan zerbait handi bada, eta hau eguk ez dauka bitartekorik unibertsitate ulertzen dugun maila formalean. Ze ikuspegi ez formaletik niretzatu egu unibertsitate bada. Ni hemen etxe honetan formatu izan naiz ere. Eta nire unibertsitario izaera zati handi bat, hau euri zordiot. Modu kolektiboan, beraz, niretzat unibertsitate izaerako erakunde bada. Geroari begira erronka, irautearekin batera irutea, hau da, jostea Euskal Unibertsitatea. Segi, josten. Eta josi ezaten dut, ze gero eta gehiago ez nik ez da egin Palsgor antzeko zerbait izango ote den, baina nik badakit Palsgor hori ueuri gabe ez dela egingo. Ueuk irautearekin batera Euskal Unibertsitatearen ideia garatu behar du. Ordan izan daiteken gradu osteko formazio zikloetan, izan daiteken internete bitarteko unibertsitate proiektua, edo auskalo. Egunen batean, Euskararen Hiztun elkartea bere helduarora iristen denean, elkarte horrek erabakitzen du, behingoagatik behar duela unibertsitate erakunde propioa, eta orduan, hor UEUk egin beharko lukena, orain artean egin izan duen moduan, hasi gogoetatzen zein nolako izaerako unibertsitatea eta elkarteari proposamen bat jarri garatu alizateko. Orduan, ni iruditzen zait biharretziko, bueno, gaurko, jakituriaren gizartea bizi bada gure artean, edo gurea baldin bada ezagutza eta jakituriaren gizartea erakundetze prozesu malguagoak ikusi behar dugu. Unibertsitatea garai batean Erdi Aroko erakunde horretan hor jakituriaren erakundea zen, hor zegoen bakarrik. Gaur egun, ia ez dago hor. Ikuspegi horretatik UEU sarean dagoen jakituria kudeatzeko askozaz malguagoa da eta askozaz eraginkorragoa da bestea baino. Ze beste unibertsitateek ze joera daukate? Nirea da. Nirea da titulazioa, nirea da jakituria, nireak dira irakasleak eta nik saldo egin behar du. Eta ikuspegi horretatik bestelako ikuspegia da. Askozaz irekiagoa eta askozaz malguagoa da. Orduan, irautaerekin batera, UEU bilatu beharko estatus propio hori. Eta estatus propio hori unibertsitate izaera hartzen baldin badu telematikoa, edo presentziala, edo beste mota batekoa, ze auskalo zer ikusten dugun datozen urteotan, ze hitz egiten ari garen tarte honetan, izugarria, ikusi ditugun aldaketak izugarria izan dira. Eta UEU kapazitatea izan du egokitzeko aldaketa horietara. Hemetik aurrera, zein den erronka, ni laburbilduko nuken hori, Euskararen Hiztun elkarteak
behar duen goi mailako erakundetzean UEUk parte hartu behar du. Goi mailako erakundetzea jakituria eta kulturaren ikuspegitik. Hor egon behar du UEUk eta hor sortuko da Euskal Unibertsitatea.